Gaur labek burutu duen ekimena Gipuzkoako eraikin eta lokaletako garbiketan mobilizazioan barruan kokatze deu. Dakizuen bezala ia 2 urteko geldialdian ondoren otsailean 9an berriro berrartu zen mahai negoziatzailea eta Gipuzkoako garbiketako hitzarmena negoziaketa. Mahai horretan 4 edo 5 bilera indian arren mahaia nahiko blokeatuta daola esan genezake. Bertan daon Aspel patronalak eskaintzen duen proposamena ez dalako justua eta ez dalako nahikoa lab sindikatuantzat. Gaur zehazki Eulen eta Samsik enpresetan burutu dugu ekimena eta horren arrazoi nagusienetarikoa izan da bi enpresa horiek Aspel patronalan barruan kokatuta daudelako eta behaiek bai erantzule zuzenak dialako gaur egun 5.000 langiletik gorak bizi duten egoera eta prekarietatiana, horregatik salatu nahi izan dugu hori eta aldarrikatu labek bere proposamen propioa dakala hitzarmen honetako eta aldarrikapen propioak dazkala. Bestiak beste, 1.300 euro bider 15 pagetako soldata 2023 urteako eta datozen urtetako KPI-a bermatuta. Horrez gain, partzialitateak erregulatu beharko liake eta baita lanaldi kargak bestiak beste. Labek mobilizazioakin jarraituko du Gipuzkoako eraikin da lokaletako garbiketako hitzarmen duin baten alde eta langileak baldintza duinak izan ditzaten.